Bai. Bai, jarraituko dugu goizeko bigarren saioarekin eta horretarako dauzkagu hemen Euskal Eskola Publikoa gaur behatokiko Xabier Mendizabal eta Ana Izagirre. Beraiek ponentzia bat prestatu dute gaurko. Ponentziaren izena da beste hezkuntza bat ahal da eta bueno, dokumentu mardula da hau, luzea eta hau eskuragarri izango duzu, baina gaur bai bueno, bai eskatu diegu gaurko jardunaldia hau aprobetxatzea, bueno, nolabait titular batzuk emateko, ez? Dokumentu horren titular batzuk emateko eta bueno, titular hori bidez, ba bueno, helburua da ba dokumentu honetan sakontzeko gogoa sortzea eta gero baita ere, bueno, badakizuen bezala ondoren izango ditugun eztabaida taldeetan, ba eztabaidatzeko aukera izatea, bale? Orduan, bueno, esan bezala dokumentua izango duzu eskuragarri aurrerago. Gaurko helburua da pixka bat ideia batzuk ematea, gero hausnarketarako ideia batzuk, eta baita ere ba, dokumentua irakurtzeko gogoa sortzeko, bale? Eta, bueno, hasiko gara, aurkezpenak atal, bueno, titular eta galdera batzuk ditu, eta galdera horietan oinarrituta, joango gara pixka bat ponentziako ideia garrantzitsuenak esaten, bai? Eta... lehenengo galdera hauxe, eta hau Xabierri botako diot. Eraginkorrak aldira EAEko hezkuntza politikak gizarte desparekotasunak konpontzeko? Bueno, hasiko naiz, egun onde noi, hasiko naiz aipamen labor batekin. Naizta lorpen sozial handiak eman diren, datuek diote oraindik asko dagoela hobetzeko. Oraindik arrakala asko gainditu behar dira, eta egoerak erabakitasuna eskatzen du. Ba, Euskal Gizartearen egungo egoera zitegitea gure arrakastei buruz zitegitea da, baina baita ere egiteke ditugun erronkei buruz. Eta horien artean, gutxi batzuk aipatu nahi ditugu. Generoko soldata arrakala eta konziliazio arazoak, gai potoloa. Gizarte anistasuna eta familia monoparentalen semealabak bazterketa soziala jasateko duten arriskua. Haur pobreziak eskagarria, hor daude datuak. 82.000 haur baino gehiago omen daude implikatuta horretan. Errenten datuek ematen dizkuten desorekak auzoen eta herrien artean. Euskadi aberatsa eta Euskadi pobrea sendotzen harri ote da. Eta gainera, ez du laguntzen daukagun hirien, herrien, auzoen arteko bereizketa urbanoa, eskola bereizketaren arrazoietako badelako. Eta bar luze bat. Bukatu nahi dut puntu hau pare bat aipamenekin. 2017. urtean, enplegu sailburu ordeak aipatzen zuenarekin. Kohesioa eta justizia soziala ezinbesteko osagaiak dira Euskadiren etorkizunerako. Zeren garapen ekonomikoa horien eskutik doa. Edo Ana Urkiza, Eusko Ikaskuntzako presidenteak esaten zuena. Euskaldunok herri konprometitua izan gara beti, baina erlajatu egin gara. Eskerrik asko, Xabier. Bigarren kontua Anari botako diot, eta hoxe da. Euskal hezkuntza sistemaren anomalia eta oreka esa. Egunon, guztioi. Bueno, momentu batean, erabateko eskolatzea lortu izana, bueno, pues oso lorpen soziala handia izan zen Euskal Herriarentzat eta beste herrientzat noski. Baita, gaitasun numerikoak eta gazteen irakurketa idazketa prozesuetan lortu izan dena. Baina, 21. mendean gaude. Eta hori nahikoa da gaur egunean konformatu gaitezke horrekin. Lorpen horiek, ja joan den mendean, ze ja hitz egin behar dugu joan den mendea, zen mende honetako 25 urte dara maguia ia, lorpen horiek beste erronka batzuekin, edo beste erronka batzuen aurre jarri gaituzte. Eta horrek, ere erakutsi digu,
zelako anomaliak, ez bakarrikan erronkak eta anomaliak, daukagun gure hezkuntza sisteman. Batzuk aipatuko ditut. Ehuneko pribatua oso altua da EAen. Ehuneko 49. Nafarroan 34. Iparraldean 30. Bai, claro, zein da Europakoa? Ba, Europan bakarrikan 15% da lehen hezkuntzan eta 30% bigarren hezkuntzan. Diferentzia izugarria da. Finantzak eta pribatua beste aldetik, estatuko haundiena da. Kontuan izanik, Europan ez dagola paregaberik. Azpimarratzeko da ere, derrigorrezko irakaskuntzan ez diren etapak finantzututa daudela ehuneko unean. Hori ez da ezagutzen Europan. Zer gertatzen zaigu? Pues inbertsioa haundia dela, EAen, hezkuntzan, baina ez da eraginkorra. Emaitzak ez dute adierazten inbertsio hori eraginkorra denik. Aldiz, estatuko emaitzarik txarrenak dauzkagu ikasle pobreen artean, 10%-aren artean. Eta oso kezkagarria da euskararen komunikazioan emaitzak oso txarra direla. Esan dugun hezkuntza ereduek gaur egunean ez dute balio, gero esango dugun bezala, baina gainera bereizketa bultzatzen dute. Eta sareak, pribatuak eta publikak, ez dute ekarpen berdina egiten sistemaren ekitateari. Ikasturte errepikatzea ere oso ondila da gure artean, bereziki DBH-en. Eta hobekuntza planak egiten direnak, eta hain gogor saiatzen direnak ikastetxetan hori egiten, disolbatu egiten dira, beste gauza guztien artean disolbatu egiten dira. Eta orduan ez dira ikusten, urteak pasa, hala, ez dira ikusten eraginkorrak direnik. Isek oso desberdina dakagu publika eta pribadoaren artean. Eta desoreka izugarria dago ikasle atzerritarren banaketan. Hori ikusten da oso argi ikastetxetan aztertzen bekadunen kopurua. Anomalia guzti hauek erronka batzuen aurrian jartzen gaituzte derrigorrez. Eskerrik asko, Ana. Urrengo hausnarketa Xabier eskatuko diot, eta hauxe da titulara. Hezkuntza sistema dual publiko-pribatu erradikalizatu berezia. Eskerrik asko, Lourdes. Hasierako hausnarketa batekin, hasiko naiz. Gure hezkuntza sistemaren eraikuntzan, interes partikularrek indar handia izan dute. Eta ez hainbeste, helburu sozialek eta hezkuntza printzipioek. Hausnarketa pare bat egin nahi ditut sistema dualari buruz. Irakurri izan dugu gure hezkuntza sistemak logika neoliberal lehiakorrari erantzuten diola. Ikusi dugu ere, ia merkatu eredu honek eskola bereizketa ahalbidetzen duela. Klase sozialen araberako ikasleen elkartzeak alegia. Ikerlariak aldiz zera diote. Gizarte kohesionatua eta justua lortzeko, beharrezko baldintza, baina ez nahikoa, ezaugarri berberak dituen hezkuntza sistema behar dela, hala diote. Ondorioz, gure lehenengo baiestapena Euskal Eskola Publiko garbiar bezala. Egungo ia merkatu hezkuntza sistema eta ekitaterako eta justizia sozialerako hezkuntza sistema publiko bat, batera ezinak dira. Zer balorazio egiten ditugu eredu honen bilakaerari buruz? Dirudi eredu dualak kontrol ezinezkoak bihurtu dituela sistemaren efektu gaiztuak. Eta horregatik, egiturazkoak bihurtu dira hainbat arazo.
Sistemaren ahuleziak zuzentzeko, ezarri diren tresnak eta estrategiak ez dira jarraituak izan. Eta denboraren poderioz, egosten zitzaien ahalmena galdu dute. Ez dezagun astu, justizia geldua dala injustiziarik handiena. Sistemak erraztu egin du familia pobreek eta ikasle atzerritar gehienak hezkuntza publikoa aukeratu izana, sareen arteko desorekak sortuz. Baita ikastetxe publikoen artean ere. Zer egin da gaizki, galdetzen dugu. Erantzuna behar ditugu, berriz akatzoiek ez errepikatzeko. Zeintzu dira Euskal Eskola Publikoa gaur biharren posizioak? Nolako hezkuntza zerbitzu publikoa eraiki nahi dugu? Ekitateari eraberean laguntzen dioten ikastetxeek osatzen duten zerbitzu publikoa da gure eredua. Zeintzu dira gure eredutik kanpo daudenak? Interes partikularretik sortutako maila sozioekonomiko erdi altuko ikasleen ikastetxe pribatu homogeneoak. Zeren ikastetxe hauek ez dute interes publikoko hezkuntza zerbitzurik eskaintzen gure ustez. Ez da hezkuntza zerbitzu ekitatiboa, ikasleen artean desberdintasunak sortzen duen sistema, eta ondoren konpensazio neurriekin haiek moteltzen saiatzen dena. Eredurik onena izango litzateke, 11 esku kategoriatik 11 birtuteko taldera, urtero hainbat ikastetxe pasatzen direla egiaztatzen joatea, kategori hori desagertu arte. Erantzunkizun politikoa beharko da familiei eskatzeko, hezkuntza zerbitzu publiko bateko kide izateak, interes publikoak partikularren aurretik jartzera behartzen gaituela. Eskerrik asko, Xabier. Urrengo hausnarketa Anarentzat izango da, eta hau da titularra. Merkatu itxurako ereduaren finantzaketa mekanismoak deuseztatu. Bai da, dudari gabe, segregazioa sortzen dute hainbat mekanismo. Hiru aipatuko ditut, badira, segregazioa sortzen duten hainbat mekanismoa. Hiru aipatuko ditut, nik orain, borondatezko kuota sistema. Hori ekitatia da. Zenbat familiek daukate aukera kostu handiko eskolaz kanpoko ekintzetara bialtzeko beuren umeak? Edo hizkuntzak ikasteko trukaketak egiteko baliabideak zeintzuk dauzkate? Txangoak eta hainbat bidaiak egiteko zeintzuk dauzkate baliabideak? Borondate kuota da erabiltzen dena ekitatia mantentzeko. Gainera, itunpeko ikastetxetan ez dira betetzen legeak esaten dituen betebeharrak. Eta konpromisoa, izan behar duten konpromisoa alde batera uzten da. Mugari gabeko hezkuntza itunak daude gure autonomian. Familia batzuk aukeratzen dute euren maila sozialeko berdinekin eskolatzea umiak. Edo sexuaren arabera eskolatzea umiak. Edo ideologiaren edo erlijioaren arabera. Eta hoiek guztiak mugari gabeko finantzaketa daukate. Premiazko neurriak hartu behar dira, dudari gabe. Eta ordezkari politikoen eta agintarien jarrera eta jarduera aldatu behar da guztiz. Planteatzen dugu, ikasle guztiei inklusiorako neurriak batearaztea. Hori eskatzen diegu agintariei. Hori betetzen ez dutenak, ituna galdu behar dute. Segregazioa desagertaratzeko itun bat egin behar da elkarte autonomoan. Plan bat adostu behar dute agintariek. Zertarako, pues, ekitate arazoak edo ekitatearen esa, pixkanaka, murrizten joateko. Gu prest gaude, honen inguruan, nahi duten guztiekin proposomenak aztertzeko. Gure eredua,
gizarte kohesioa eta justizia hobetzeko eredua da. Itunen politika errotik aldatu behar da. Besteak beste, batzuek hezkuntza txeke bihurtu nahi dutelako, baita mugarik eta kontroli gabeko finantzaketa sistema bihurtu ere. Ez da onargarria, ikastetxeen arteko finantzaketa hain abia puntu sozial eta barne funtzionamendu puntu desberdinekin hornitzea. Proposatzen dugu, hezkuntza finantzako esparru marko berri bat. Horrek esan nahi du, irizpideak aldatu behar direla. Hezkuntza premietako baliabideak. Pobrezian daude, ikasle guztiak eskubide berdina dauzkate. Eta baliabideak eman behar zaizkie, hezkuntza helburu hori, kalitate eta ekitate helburu hori lortzeko. Edozein saretan daudela. Ume guztiak daukate eskubide berdina. Hori gauza bada, ume guztien eskubidea gauza bada, eta beste gauzak oso diferentia, familia ertain altuetakoak izatia euren interes partikularrak eta hori diru publikoz hornituta egotia. Eskola publikoaren hobekuntza integralareko inbertsioak egin behar dira. Lehenik aipatu dudan bidetik. Eta ados gaude derrigorrezkoak ez diren etapak ez direla finantzatu behar. Noski, txeke eskolarreiri ez. Eskerrik asko, Ana. Urengo hausnarketa Xabierrentzako eta hoxe da titulua. Ekitate maila altua lortu sare publikoan. Hasiko naiz agintariei eskaera bat egiten. Familiek ikastetxea aukeratzeko daukaten eskubidea ez du mugatu behar administrazioak hezkuntza sistema ekitatearen printzipiotik antolatzeko duen eskubidea. Zeintzu dira aldarrikatzen ditugun politika proiektu hori eraikitzeko? Politika publikoen sustapena, etxebizitzan eta hezkuntzan, arrakala soziala gainditzeko. Hezkuntza proiektu publiko inklusiboen kalitatearen hobekuntza. Eskumenak eta baliabideak behar ditugu hortarako. Hezkuntza lorpenak bermatzeko ikasle guztiei. Eskola publikoa ia merkatu sistematik ateratzea. Ikastetxe publiko guztien kalitatea hobetu behar da, beste sistemak dauzkaten bezala. Lankidetzan eta lehiakortasunean oinarritu behar dute bere zeregina ikastetxe. Barkatu lankidetzan eta ez lehiakortasunean, esan nahi. Eta Euskal Eskola Publikoa garbiarrek, gaur dakar, betiko eskaera bat, eskola maparen berrikustea eta eguneratzea nahi dugula. Aspaldidanik eskatzen ari geana. Egin dezagun memoria eta gogoratu dezagun hainbat zonaldetan eskola publikoan gauzatu izan direla proiektu bateratzaileak. Erreferentea bihurtu direnak inklusiorako eta arrakastarako. Agintariei esan nahi diagu, esperientzia horiek oso kontutan hartzea, sare publiko gero eta orekatua eta ekitatibua gauzatzen joateko. Proiektu hauetarako lehenestu behar dira inbertsioak. Indar ideia batzuk eskola mapari buruz. Gaur indarrean dagoen araudia eguneratzea, 2019koa da. Matrikulazioaren jaitsiera plantatzen dituen erronkei garaiz aurre egitea. Eta puntu honetan esaten dugu, ikaspostu publikoen amortizaziorik ez. Ikastetxe integral publikoa sortzea, hezkuntza proiektu bateratuekin. Eta noski, zonaldetako eskaintza behar planifikatzeko azterketak tekniko serio bat. Eskolatxe sistema publiko inklusiboa sortu behar da, poliki-poliki, aikea, baina nuen dikan indartuin behar da. Eskola publikoan ez dugu ikaslerik soberan, baina ikasle bakoitzari eskolatxe baldintza honena bermatu behar dizkiogu. Eskaera bat. Ikastetxe publikoen arteko lankidetza gobernantza bultzatu behar dugu denon artean. Lankidetza zer helburuekin ikastetxe publikoen sare ekitatibo orekatu bat sortzeko. Eskolatxe sistema berregin egin behar dugu.
ikasleen konzentrazioa saihesteko. Publifikaziorako ere arau marko bat sortu behar dugu. Publikotasun egoera lortu nahi duten zentro pribatu inklusiboentzat. Ateak irekita dauzkate. Eskolatze ekitatiboa abetu dezaketen irizpideak adostu denon artean. Udalen parte hartzea oso beharrezkoa da gai honetan. Esade eta Save the Childrenek azken argitaratu berria duen azken informean Diversidad eta Libertad proposatzen dituzten 8 esku hartzeak erreferentzia on bat izan daitezke hemen egin behar dugun ikerketa bezalako ikerketa hori aldarrikatzeko. Eskerrik asko, Xavier. Urrengo osnarketa hau biontzat da eta hau da titularra. Kalitatezko eskola publikoa, demokratikoa eta soziala. Euskal Hezkuntza Sistema gizartearen isla izan daiteke. Baina baita kausa ere. Gizarteak asko espero du eskolatik. Baina horretarako gizarteak eskola publikoa zaindu behar du. Bestela ez du emaitzek emango. Gure helburu estrategikoa, eskola publikoa ahalduntzea da. Nola, zareko lana indartuz, batez ere. Pista batzuk eman nahi dizkizuegu, kalitatea nun aurkitu dezakegun, nun aurkitu behar dugun, edo sistemaren ekitatea eta kalitatea hobetzeko nun ezarri harreta. Ez dugu denbora askoriek eta orduan bakarrik referentzia batzuk jarriko ditugu mai gainean. Hasteko, Euskadiko Eskola Kontseiluak 17-19 txostenean esaten duenarekin bat gatoz. Kanpoko errendimentu proben zentzuari, xedeari eta egokituzari buruzko hausnarketa eta ebaluazio sakona egitea. Bai bertakoak, bai naziartekoak. Ikastetxe nekea saihesteko, informazioetan koherentziarik handiena bermatzeko eta ebaluazio sistema jasangarri bat egiteko. Haze erronka. Emaitza batzuk ere kezka sortzen dizkigute ekitatea eta aukera berdintasunaren ikuspuntutik. Adibidez, gure autonomia erkidegoa da, hain zuzen ere, matematikan bertako ikasleen eta ikasle etorkinen artean, puntuazio alde handiena duena erkidego guztietatik. Eta oso urrun dago gainera datu hau OCDEren emaitzetatik. Eta gure galdera da, zer irtenbide du arazo honek? Lorpen maila jaistea? Errepikapena sendotzea? Edo guk esaten dugun bezala gizarte kohesiorako eta justiziarako eraginkorrek diren hezkuntza politiketan inbertitzea? Euskal Eskola Publikoa gaur biharren kalitatearen gure ikuspegia dakago. Pertsonaren gandik abiatu behar da. Pertsonentzat lanean aritu eta pertsonen oreka emozionala lehenestu. Eskola publikoak harrera eta bizikidetza guneak dira. Eta hezkuntza giroa eta giro afektiboa zaintzea kalitatezko gakoak dira. Hezkuntza inklusiboaz hitz egitea. Aspektu kognitiboaz, emozionalaz eta etikoaz hitz egitea da. Kurrikulumari buruz zer esango dugu? Kurrikulumak erreforma sakona behar du. Sakona. Hau da, hankaz gora jarri eta berria egin. Kurrikulum eredu berri bat behar dugu. Preskriba ezina eta burokratikoa ez dena. Informazioaren gizartera eta aldaketa teknologikoari egokituta. Eduki eta idazkai gaietan argalduta. 40, 60, ez dakit zenbat horritik, 10 horritara pasatzea. Eta bestelako ikaskuntza, jakintza eta gaitasunak sustatzen dituena. Gaur egunean eta 20-30 urtera begira planteatzen diren helburuak lortzeko. Adituek ere
azpimarra jartzen dute kalitate inklusiborako ebaluazio eredu berri baten beharraz. ISEAK Fundazioak eta Euskadiko Eskola Kontseiluak eskaera argia egiten dute zentzu honetan. Behar dugu barne ebaluazioko eta kanpo ebaluazioko eredu profesionalizatu bat. Kalifikazioaren ideia eta errepikapenaren abusua gaindituko duena. Eta hobekuntza azken helburu gisa sustatuko duena. Badakizue zein den errepikapen ehunekoa gure hezkuntza sistemako derrigorrezko hezkuntzan? Ba, OCDE helgako batazbesteko errepikanaren bikoitza. Sekulako zuloa. Badakizue zein diren errepikapen tasa horren ondorioak? Lehen hezkuntza matrikulatutako ikasle guztien 112,3%-ak errepikatu du ikasturteren bat. Eta eskola publikoan 17,8%-ak. Labur bilduz, ikasle horiek guztien atzerapen akademikoarekin hasten dute bigarren hezkuntza, eta hezkuntza sistematik igarotzea oso baldintzatuta daukate. Irakasleentzako prestakuntza inklusiboa eta akompainamentua, ikerketa guztiak diotena, irakasleriaren formazioa. Misio bat, begirada inklusiboa duten irakasleak prestatu behar ditugu. Gela inklusiboak eta justiziarako gelak sortzeko. Lehenengo etapetatik, justiziaren ekuspegia ez da amaierarako helburu bat. Egunero praktikatu behar den printzipioa baizik. Zer indarlerroak eraginkortu beharko genituzke gure ustez? Hasierako prestakuntza, irakasle berriak sistema sartzen direnean, eta Jon Hattie bezalako adituek hala diote, lehenengo bi urteak klabeak izaten dira. Lehenengo bi urte horietan jasotzen duten formazioa oso lagungarria omen da kalitatezko irakaskuntza eta konpromiso profesionala denbora luzean bermatzeko. Eta gure galdera da, honi buruz prestakuntza plani bal dago. Beste gai bat, irakaslea ahalduntzea. Askotan, gure artean sortzen dira erlazio mailak, erlazio profesionalak, beste mailetan. Baina izugarri kostatzen zaigu irakasleen gana heltzea bere praktikak, eguneroko praktikak aldatzeko. Ba, gonbitea gina dago, exigentzia irakaslei bai, baina nera berean berarekiko hurbiltasuna eta etengabeko laguntza. Kurrikulunaren erreformari, aipatzezun anak, ba, irakaslekin kontatu erreformartarako. Irakasleari autonomia itzultzea, kurrikulun desberdinek eta legek murrizten joan direna. Evidentzian oinarritutako eskola antolaketa eta irakaskuntza. Bada garaia eraginkorrak ez diren estrategiak behingoz baztertzeko. Eta ez konfunditzeko irakasleak. Eta denon arteko koordinazioa eraginkortzeko denbora. Gaurko burokrazia sama gaindituz, zuzendaritza taldeen, aholkularien, ikuskarien eta irakasleen arteko elkarlan efektiborako denborak handitzea. Helburua, gelako errealitatearen ezagutza partekatzea, monitorizatzea. Eta irakasleari tresnak eta baliabideak eskaintzea errealitate horri ondo erantzuteko. Mezu batekin amaitu nahi dugu nire zati hau, amaitu nahi dut. Zuzendaritzek funtzio garrantzizua betetzen dute hezkuntza prozesuak hobetzeko aleginean. Baina kontuz, sistema hobetzeko erantzunkizun osoa bere bizkar gainean ezartzeko arriskua dago. Konformatuko ginateke hasteko gaur egun zuzendaritzen lidergo pedagogikoa oztopatzen duten burokrazia, behar duten autonomia, ezinbesteko diren proiektuen koordinatzaileak eta merezi duten aitorpen profesionala benetan bideratzen hasiko balira. Eskerrik asko, Xavier. Urrengo hausnarketan ari eskatuko diot, eta eskatuko diot mesedez labur,
laburra izatea, ze denbora aurrera doga eta amaitu behar dugu, eta hau da titularra, hitzarmena errazteko beharrezko elementuak. Hezkuntza sistema propioa nahi dugu, baina zein motatakoa. Propioa esaten dugunean, hau esan nahi dugu. Hezkuntza sistema propio batek ez digu ziurtatzen bidezkoa eta egokia denik. Hori gertatzen da gaur egunean dakagunarekin. Guretzat, hezkuntza sistema propioa aldarrikatzea hezkuntza sistema publikoa izan behar duela esatea da. Zeren eskola publikoa, sarea eta gizarte kohesioa, aukera berdintasuna eta konpentsazioa berma dezaken bakarra. Zeintzuk izan daitezke eztabaida errazteko proposamenak? Pues lehenengoa, konfiantza giroa. Konfiantza giroa sortu beharra dago. ILP-arekin gertatu zena, izugarrezko mesfidantza eta zerrea eragin zuen eskola publikoan. Premiazko arazoak partekatu behar dira, zeintzuk diren diagnosi hori partekatu behar da. Eta kohesiorako eta justizia sozialerako hezkuntza eraikitzeko, indar publikoen artean adostatutako proposamenak behar dira. Eta noski oso gutxi egiten dena herritarren parte hartzea. Lankidetzako gobernantzaren kultura sustatu behar da. Lehen, aipatu den bezala eta gero aipatuko den bezala. Euskal hezkuntza eredu propioaren helburua Euskal Eskola Publikoa ardatz izango duen hezkuntza sistema bat eraikitzea da. Arlo publikoa sustatzeko politikak eskatzen ditugu. Auzo eta hiriko gizarte proiektu komunitarioak garatzea. Horretarako, arauak eta finantzaketa behar da. Eskerrik asko, Ana. Urrengo hausnarketa laburra ere, mesedez, eskatuko diot Xabierri gai honen inguruan. Gobernantza berria, eskola publikoa merkatu itxurako eredutik ateratzeko. Bueno, lehen Lourdesek aipatu duen dokumentuan izango duzute zabalean irakurtzeko proposamen hau, baina ni bakarrik azpimarra jarri den ari dut zenbait gauzetan. Euskal Eskola Publikoa bere helburu estrategikoak ere behar ditu. Besteak beste, Euskal Eskola Publikoaren irudi soziala hobetzea. Publikoa berdin gizarte kalitatea kontzeptua indartzeko. Elkarteen lana indartu, identitate kolektiboa sare gisa sustatzeko. Eskola publikoa Euskal Herrirako hezkuntza proiektu propio bat eraikitzeko eragile nagusia bihurtu. Eta eskola eta ingurune sozialaren artean auzolana sustatu. Auzo herri ekologikoago, jasangarriagoak, seguruagoak, aniztasun sexuala, etnikoa, kulturala respetatzen dituen komunitatea indartzeko. Eta eskola publikoa herrigintzaren eragile. Bereziki, euskararen ezagutza eta erabilera normalizatzeko eta euskal kulturaren garapen soziala indartzeko. Eskerrik asko, Xabier. Eskerrik asko, laburra izateagatik. Eta, bueno, puntu hau Anarentzako izango da, urrengoa. Eta hauxe da hausnarketa, ez? Euskal hizkuntza eta kultura. Eta hor, ere, ba, laburtasuna eskatzen dut. Eskola publikoaren hezkuntza proiektu inklusibo eta sozialaren, euskararen ezagutzan eta erabileraren normalizazioan oinarritzen da. Baita eta ikasle guztiek Euskal Herriko berezko kulturan aktiboki parte hartzen ere. Hizkuntza jakitia eta menderatzea lehentasunezko baldintza da. Eskola egokitzapena lortzeko. Eskola arrakasta lortzeko. Eta ondoren, gizartean eta lan munduan ondo integratzeko. Sistemak arazo estrukturalak ditu. Hizkuntza komunikazioaren emaitzak 9 puntu jetzi dira azkenengo urteetan. LH-ko 4. mailan. Eta 20 puntu irakurmenean. Euskadiko Eskola Kontseiluaren
hitzak dira. Arazoa sistema osoarena da. Izek kentzen dugu, eragina ikusten dugu, eta emaitzak antzekoak dira sare bitan. Beraz, arazo larria daukagu hemen. Hizkuntza sistemen ereduak agortuta dago. A eredu publikoatik desagertu egin da, elitista da pribatuan, D eredua da gehiengoa, eta ia bakarra eskola publikoan, eta 130 pribatuan. A eta B ereduek ez dute laguntzen euskara ikasten, eta noski ez elebitasuna lortzen. Sistemaren egun erronka bezala planteatzen ditugu segregazioa, errendimendua eta euskera. Baina kontuz, euskeraz ikastea erdipurdiko emaitzekin identifikatzeko arriskua dago eta ez da arazo hori. Gaur egungo eskola bereizketak zaildu egiten du euskeraren ikaskuntza normalizatzea. Eta are premiazkoagoa, anistasun handiena dagoen eskola testu inguruetan. Zer sustatu behar dugu? Euskeraz ikasteko orduen kalitatea bermatu behar da. Euskera onagoa eta ordu gehiago. Lektiboetan eta ez lektiboetan. Eskola barruan eta eskolatik kanpo egiten ditugun aktibitateetan. Metodologiak aztertu behar dira eta hobetu behar dira. Irakasle guztiak gaitasun didaktikoa eta linguistikoa hobetu behar dute, hobetu lagundu behar zaie. Doako kurrikulum materialak euskeraz eta teknologia berrietan ere euskeraz izatia. Baliabideak hezkuntza formala eta ez formalian, eta auzo eta hirietan inguruak egitea, sensibilizazio prozesuak egitea, batez ere euskara gutxien duten lekuetan. Eta noski, familia ez euskaldunentzat, euskara minimo lortzeko baliabideak jarri behar dira. Ze familiak ahaztuta daude gizarte honetan eta egiten duten lana transmisioan oso importantea da. Eskerrik asko, Ana. Bueno, 5 minutu dauzkagu, amaitzeko, eta bueno, manifestu batekin amaituko dute, Anak eta Xabierrek. Gaur egungo munduan dauden proiektu politikoen artean, bi daude gizakia ulertzeko modu erabat desberdinak irudikatzen dituztenak, eta baita ere, harreman ekonomiko-sozialak eta hezkuntza. Eredu neoliberala eta ia hezkuntza merkatuarena. Eredu horren erroak lehiaren kulturan eta eredu ekonomiko eta sozial neoliberalean oinarritzen dira. Eredu honekin bat datozen familiek, beren seme-alabentzako inbertsio individual gisa ulertzen dute hezkuntza, etorkizunean, sailkapen sozialean eta lan merkatuan abantailazko posizioa emango diene. Ideologia horrentzat, interes kolektiboak eta guztion ongiak ez dute zertan hezkuntza politikaren helburua izan behar. Eredu honen arabera, hezkuntza aukerazkeko merkatuak araututako lehiaketa sistema bada eta eskola arrakasta banakako erantzukizunean oinarritzen da. Pobreziaren eta gizarte eta hezkuntza desberdintasunen maila bat saihestezina da ereduaren arabera. Eta nola nahi ere, aridu egin daiteke konpensazio eta indartzen neurri batzuekin eta gizarte laguntzekin. Eredu neoliberal horrek bikaintasun akademikoa lehenesten du hezkuntza testu inguru homogeneoak eratuz emaitzak lortzeko. Eredu honek erlijio hezkuntzako korporazioak edo interes pribatuko erakundeak esartzen laguntzen du. Gerentziako zuzendaritza profesionalek kudeatzen dituztenak eta gehin bat, funts publikoekin finantzatzen direnak. Gizarte kohesioaren eta hezkuntza inklusioaren eredu publikoa.
Hezkuntza eredu horren oinarrietako bat guztion ongiaren helburua da. Hau da, guztion garapen pertsonala eta eskola arrakasta lortzia. Eredu honek helburu demokratikoa, inklusiboa eta gizarte kohesioa eta ekitatea lehenesten ditu. Ikuspegi horretatik, hezkuntzaren helburua da ikasle guztiei irakastea ikasteko nahia. Garapen morala eta herritar kritikoen prestakuntza. Bizi diren gizartearen hobekuntzarekin konprometitua. Hezkuntza eredu hori solidarioa eta parekatzailea da. Eta ikastetxeko guztien kalitatea hobetzea du helburu. Ikastetxe guztien arteko lankidetzan eta lehiari gabe. Hezkuntzaren helburu sozialak zaintzen baititu. Hezkuntza komunitateko gide guztiak gizarte eraikuntzan aktibo dauden hezkuntza eragileak dira. Elkartasunaren eta justizia sozialaren eredu horrek hezkuntza publikoa defendatzen du. Haur guztiek bazterketari gabeko hezkuntzarako duten eskubidearen bermatzaile gisa, nagusi gisa. Bizikidetzarako eremuan hitz, bidezko eta demokratiko batean. Adingabeen kontzientzia askatasuna errespetatzeko gunea da. Inolako doktrinamendu erlijioso edo ideologiari gabe. Nolakoa da gure hezkuntza sistemaren argazkia? Euskal hezkuntza sistemak hainbat aurpegi eskaintzen dizkigu. Lehen deskribatutako bi ereduen presentziari dagokionez. Guzti horien artean bi ezaugarri orokor ikus ditzakegu. Ikastetxeen profila gehien bat eredu hibridoa da, aurreko bi ereduen artean, eta portzentai desberdinak ditu ikastetxe batetik bestera. Itunpeko sarean, lehen eredua nabarmenagoa da, sare publikoan aldiz, bigarren eredua, eta da erreferentea. Memoriarekin aurrera begiratzea da gure leloa. Euskal hezkuntza sistemaren nundik norakoek adierazten digute, deskribatutako bigarren eredutik oso urrun gaudela oraindik. Ildo horretan ere, Euskal Eskola Publikoaren legearen printzipioek ez dute erabateko eragina izan eskola publikoaren antolaketan eta garapenean. Baina gaur egungo gizartean, inoiz baino beharrezkoa da printzipio sozial eta etiko hoietan sinistea. Eta horregatik lanean ari gara eskola publikoan hezkuntza sistema publiko sozial baten alde. Eskola publikoa da proiektu honen eragile nagusia. Gizarte inklusibo bat eraikitzeko, nun pertsona guztiek beren balioak, nortasuna eta kultura partekatzen dituzte. Gure herrian, auzoan, hirian errotutako eskola herritar euskaldun baten alde lanean ari gara. Gure hizkuntzaren ikaskuntza inklusiboa bermatzen duena, gure kulturaren garapenean parte hartzaile aktiboa dena, bere nortasunarekin konprometituta dagoena eta beste hizkuntza eta kulturak errespetatu eta horiekin aberasten dena. Gure helburua gizarte kohesionatua eta justua. Euskal Eskola Publikoa gaur biharren eraiki nahi dugun gizartearen bidetik lanean jarraituko dugu Euskal Hezkuntza muinean irakaskuntza inklusiboa, berdintasunezkoa, ekitatiboa eta multikulturala txertatzeko. Uste osoa dugu Euskal Eskola Publikoaren proiektua giltza dela Euskal Gizarte justuago eta kohesionatuagoa eraikitzeko. Gure proiektu batera ezina da nahasketa soziala defendatzen ez dutenekin. Edo seme-alabak klase berekoak ez direnekin esteko helburua edo doktrinamendu erlijioso edo ideologikoa bilatzen dutenekin. Hezkuntza ituna bilatzeko oinarriak. Hezkuntza itun bat da hezkuntza sistemaren norabidea aldatzeko aukera. Eta gizarte kohesiorako eta hezkuntza inklusiorako hezkuntza sistema bat eraikitzen joateko. Printzipioetatik eta ez interesetatik. Hezkuntza sistema erreproduzitzailerik ez.
kohesiorako eta justiziarako hezkuntzari bai. Amaitzeko, dei bat egin nahi dugu. Jarrera argiak hartzeko ordua da. Hezkuntza publikoak klase politiko aurrerakoiaren, gizarte eragileen, familien, irakasleen eta oro har herritarren konpromisoa eta konplizitatea behar ditu. Publikoaren balioa sustatzeko eta gizarte justuago bat eraikitzeko ezinbesteko baliabidea delako. Horrela ulertu dute Europako herrialde eta autonomia erkidego gehienek. Elkarrekin lan egin dezagun. Euskal Eskola Publikoko kide izateagatik dugun kide sentimentua eta ahalduntzea hobetzeko. Inor ez da ezinbestekoa, baizik eta guztiok gara beharrezkoak, Euskal Herriak behar duen helburu handirako. Euskal Eskola Publikoa hezkuntza sistemaren ardatz eta gizarte eraldaketaren baliabide nagusia bihurtzea. Guk aukeratu dugu. Zuek? Eta zuek? Bueno, eskerrik asko Xabier eta eskerrik asko Ana, pare bat minutu pasatu gara. Barkamena, baina, bueno, orain dakizuen bezala, eztabaidako foroak daude, orduan, bueno. Ai, barkatu. Bueno, dokumentua esan bezala eskuragarri izango duzue, Lukasen ondoan izango dira eztabaida foroak. Eskerrik asko.